Eta gerra hasi zanean, ni Pasai juten izan, esena partitzea, gure zuak inda. Eta ara jun, eta igande goiza, lau matien gerra zitea, ez errazkerik imu, zerre, eta han ikusi nun kuadrilla bat. Eskopetak inda, eta eizeko, moitu goko. Pentsatu nun, da segi aurrea. Gio gerra hasi zalgata, haik, eskopetak inda, zule bat dukeo, mugimentua, gerra nazireko mugimentua. Zian haik, eta mutilua, erretratua, nik guaine goguan dakat, bat. Han ziren 7-8 itatik, bakar bat, lehenotik ezautu gero noski, honik uzirun nua. Antxon asentzio tononerua zan, haren tononele mastarrian, 6 laune o 8, eta gerra zekizari. Uzan igande goiza, 18 de julio hasi zan, 19 de julio. Julio, ondo hain noski, bai? Ondo ari zea. Bai, eta han gerra hasi zala, eta gizain hemen zutela, gorriak, txuriak, beltzak, politik bate ez errezkerik egu, baina umien kontuak, eta ala izaki gerra zeia. Eta gero torre zion, handik hiru hilabete hola sartu ziren ustez. Gutxi gora bera, fetxa ez dago gogan. Baina torre ziren nian, batzuk Samarkotikan, lehenotikan, bezpean, hori igandia zan, eta bezperan, ilunarrian, tiro asko nabaitzen zen. Hori ilunaldien, ilunen da. Harreman zen nahi di, erreketik egin datozte. Aurretikan kontua, zumurra, usaila, konversazioa, laun artien, eta gumi eginen da, tabernare ez da, gue gurasoak tabernako jaketzien, beti gutxillo enteatzen zinen. Oain bezala periodikoare egunero ez tanez, eta askotan harrek hau esan du, bestiek hau esan du, hau mendatozte, eta ala, piskaneka, baina ezautu zen tirua, ubaritzen. Eta gero, hiru aire plano, jute zian. Ez dakit, egunero, egun batean jorna baino gehiago, eta Lasartetik atatzen ziren esatzen, nik orduan Lasarten nuntzan esnakin, baina haituak, eta Lasartetik atatzen ziela. Hori irun aldea jute zian, eta handikan ordu erdiatea, dun, deskargatzen egia. Eta gero, hor 10 aldian, torzen beste aire plano bat, militarrena zala gobiernoku zala gobierno orduako urratua zeon, borrokan zabiltzen da, orduako bazi, ua etortzian, bestiak gehiotzien asaltzen. Hiru etortzian nahi. Eta hori gizatzen zuten, gorrienak ziela. Gorriak ziren orduan, lau bost politika parte, nazionalistak, karlistak ez. Komunistak, sozialistak, ambientioi, hori denak gorrien izanien sartzen zituzten. Gero handikan, goizien, generalian, ego ardien etortzen ziren. Lasartetik etortzen ziren nahi. Toikan bombatzuko bota, gero besti etortzen zen, hor bueltatzeko ematen zituen goien, eta orduan, ala, hori hile egunero, hola. Eta gero honean nazionale sartu ziren nien, igandiegin sartu ziren, eta bezpean, arratzian da hola, ilundu baino lehenugo eta, Pasaiko jendia eta guetxean bazarraien gora, eta beste tokitik jongo ziren, eta noa zuazte, zer pasatzen eta, ez bat ostela, karlistak eta nazionalistak militar bat ostela. Orduan mola zan. Emilio Mola Vidal. Orduko alderri hontako jefi hemen zan, Naparra hemen zan. Eta aidenak hola, eta jendia martxa. Laun bat eta iluntze, eta jendia zan ikusten, baina ilun da, eta baina zabiltzala, movimentuak baziela bai. Jendia asko egibiltzen zan. Horrengo igandian, ego artian, azaldu ziren tropak. San Markoa, bentaldetik egin ziren San Markoa, eta gero torre ziren, enfila india osatetu bezala, batzuk hemen xauen berrena, Kastilun, da hemen digan, honea, altza. Eta bestiak goitik San Markotik, Bordaxar arkiri, hortik bueltan, altza. Orduan, gutzako nobeda dira. Eta atzaldien etorri ginen,
Altzako plaza da, torraizien soldauk, mantak alabandolera eta jarriak eta bizarra mosten da, ordu arte, sardin eskabaxek guak eta, ben otorduak egiten, garbiketan. Eta horre esan den, lehen esan dean, Tomas Linternerua hoi, esan zuten, ikusi, esan zuten, lehenbezi behaian hasi zuten ura, eta ayuntamentuko ura enkargu harrek, eta lehenbezi behai ura hasi. Zer gerta, txarra menenatu galima zeon, beha lehenbezi, ezan ezer, eta geho, handik aurrea, tropa nik ez dakit, egun berian, urrunguan, jungo ziren aurrea, eta gaineakoan hemen, eta mutila gerra, eta lehenbezi kintat, geho bestia, geho, atzaneko gaztienak, 17 urte egin ez da eman ziruztela. Kinta gaztiena. Eta bastante bat, hilak. Nire zaunak, hemen aizpirutxekuak, bi. Jose Berra, Domingo Apalategi. Ibarbukoa Nastazio Alkiza. Berrak zeakua, Arriberri Roteta tarretakoa, Marcos Roteta. Eta Barrio Bolinaun, Jose Elzibengoa, eta hoik nik Jose Elzibengoan nera etxuko zalako ezautzen nun. Beste gerintun ezautzen, baina beste bian aire bai, horre ahunda hilak. Eta Jose Carrera, Barrio Bolenaukua, eta zenbat. Amuerko Jose Mari Olaziregi, eta Etxeberriko ezan hil. Jose Artola, zenmi hemen da, ahotza Antonio Artola, horren aita. Bordasarren zerbait... Bai, ezagut. Eta Arajun, eta eritu Jose Artoloi, Antonio honen aita. Eta orduan, Antxon, Olaziregi amuerkua, behareko, eta honea parkazio gino laueuneko, bosteko hola etortze zian. Eta hala etorri zanean, Jose bizitatzea egun. Eta ingresatu hospital mola, Donostian. Eta han bizitatu nien, niko antzezait, jure egun ginen, haia zaldiazen, da, oia ikuti uste gabian, eta bestia gorputza, angeldi zehonak, eta, ai, lona zantzun. Eta, arregin zehona, gukin zehona, Antxon hori, urrungo nien uste frentea egun bertzuna, eta ua ankeja, nahi nik egibizela baneo. Zeba, ni hola gaizketa, bai, baina, ni bazek bihar noa jun bihardean. Eta arajun da, ez dakit ze partetan, ustet eruele, baina hori ez dakit zertoko guan. Hunda, eundolako atakia izan du, eta asko hil, eta beha, oain dibizik, eta trintxeran hola, eta zan hemen lagun batek, Antxon, gurdai hortekan bera. Bala ematek harrapatzen mali mau, bala galdu batek eo. Bai, oain arte hilezek eranean, ez gaitu hilko. Kontestatu zituen eta handik zeitun. Garbi, bala galdun bat hori zala, buruan josula, Antxon, oitia aituak. Eta ni artean 13 urten, 14 urten itun, gordu. Eta gauzak. Borasarko berriz oik, aita, alarguna, 8, behatzi zemekin, oain bat bakarra bizikoa, Jose Mai, hemen plazan dabil. Hau, nola laro eta 8 urte itea jungoa. 7-8. Eta oik, zirela, nik orduan ahituak eta dia, eguardi batian, honea, soldau sartu, eta zamarkon batzuk gehatu, zaten harrapatzen zuten finka trosua beha guardien gazatzen zian, gehazen mentzian, hobeto esan da. Eta horreare borrexara gun, baskaitan egin zian. Eta Xaturdino, eta Juan Cruz, oan berri hori hilda Juan Cruz. Juan Cruz Zapirain. Hoik gorri egineo, orduan asko bezala, haike junak. Ze politika nik ez dakit. Zerre,
nik, umien izan da, oain ez dakit eta orduan gotxi jo, politika kontuik. Eta ara jun, hartu eta bi, Juan Cruz eta Xatorlino, gorriak egin ziela, etzien hor, beste zazpi semiek, eta aita, Zamarkoa. Eta Zamarko deklasio hartu, ez dakit, oin nik ez dakit nola, baina lona esan zituzten, bai. Handikan, lau etxea, aita, gurasua, edadekua. Jose Mai, hau, bizitan hau, Gaztia. Horren aurrekoa Manuel, urtebete zarro edo bi, hori Gaztia. Eta Joaquin kojua. Bat kojua zalako. Beste bile Gaztia zialako. Aita guraso bezarra, labak etxea. Eta beste lauak, Salvador, Juan Jose zarrena, Antonio bigarrena, Jose Ramon bigarrena, Antonio hirugarrena eta Salvador, berriro hila da, aita kaputxinua. Ataño. Otaño ez, aita, Ataño. Ataño, Salvador. Hoi berriro hila da. Oain, 4 urte, 6 idatzia asko itezen horrek. Hoi, preso. Niko hain ez dakit. Atzenien Pamplona nea manautu zituzten, hoi ez dakit. Baina handi Laster, niko hain Laster ez, baina urte atzuk iguala, hongo ziren. Gue gurasuak eta, oien gurasuak eta jardun handia zuten, alkarrekin. Eta handikan, haik kartzelan da, lau zenide, lau anai kartzelan, aita alarguna, beste bigaztiek, famili bateako, zerbait hoi, Eke pasain bierdia. Eta gero baita, pixkat, urtiek baita, hainbeste ez bier da, pixkat, faliat ezan nola, baina, denei bertzu harrek. Bertzuak abildan noina zuten horik. Io zin gauza, hola, tekatu eta aiozateko partez, bertzuakin. Hiru lau puntoko bertzua. Ondik jazun, horrek abildadia, bueno. Bai. Eta gero, angeatu ziren laboik, beste askok ematen, atzenien Pamplonako kartzelan izango zian, ez dakat, nik. Nione, ozai, eta han mimin, bi hil. Bigarrena, eta hirugarrena, Jose Ramon da Antonio hil. Eta gero gehatu zian, Juan Jose denetan ziniritan zarrena, eta Salvador Ataño hoi. Bizi gehatu zienak. Eta gero, izan duzan hor, Pamplona manifestazioa eta guardianak hilda erituta jaleu izan dut batzuk aldein. Eta hoik batzuk aldein, baino bestatzuk bertan bate ati irikita, baino ale muitu ez. Bildur handiko kastigo handik ez duen izan, noski baino, ane otien eikua. Eta gero ala, handi gatea, handi Laster xamar, Laster hori nik ez dakit, urte bete dan, 6 hilabete dan, oain Laster esan da, zatzea, etxetorre ziren, hoi bilenak. Eta gero bien nibil izan Salvador hoi, hemen Bunamisteko arrogian lanien. Eta etxeakuan, askotan parrokia, San Martel parrokian, behar egozun ze hola zitzu zeitezun, horrea zarrera hori jazun, etxeakuan, arrogian, lanien eguna pasatak geho. Hoi ikusi jaditunik. Eta bestia zarrena berriz, handik etxe etorri eta 84 urtekin eta iziltzan, zarrena. Salvador berriz, arreke 86 urtekin gehiru hiltzan baino, aita kaputxino, hermano kaputxino, zan. Eta leheno seminarista izan dua, eta estudioetan basante estudio izan bihartzun, baina ondarragiko kaputxino zen, lekaron zen ondua, baina lekaron zitxilla dala zateute. Hola?